Kaixo! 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 Entzule maiteok, zer modu zaudete? Ongi etorriak hau podcastera, hezkidetza eta askatasuna uhinetan zabaltzeko podcasta. Kaixo, gu Enaia, Eider, Izan, Cecilia eta Maider gara, eta presio estetikoari buruz hitz egingo dugu. Kaixo guztiei, zer modu zaudete? Ongi etorri gure podcastara. Hau podcasta. Raimundo el Canastero. Lehen esan bezala, gure gaurko gai nagusia presio estetikoa izango da. Gai honi buruz hausnartuko dugu eta asko ikasiko dugu. Gaurkoan Enaia Beranez, Kaixo! Eider Goikoa, Kaixo! Cecilia Villafranca, Kaixo! Izan Alburquerque, Kaixo. eta Maider Bidaurreta gaude, Burlatako askatasuna batxilergoko ikasleak. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiogu Raimundo Canasteroaren taldeari gure podcastaren hasierarako bera bestia erabiltzen uzteagatik. Oso eskertuta gaude hori egiten utzi digutelako. Erritmo zoriontzua eta laia ematen baitio eta badakigu oso ongi etorriko zaiola gure podcastari. Lehen aipatu dugun bezala, gaur presio estetikoari buruz hitz egingo dizuegu. Gure gizarteak arreta gehiago jarriko balu, presio estetikoari buruzko ikerketa sakonago bat egin ahalko genuke. Zuen ustez, gaur egun presio estetikorik aldago? Galdera honen erantzuna tamalez baiezkoa da, presio estetikoa dago. Presio estetiko hori ez balitz existituko agian gizarteak bestelako balioak izango lituzke. Presio estetikoa eragiten dituzten faktoreak sare sozialak eta sozietatearen iritziak dira. Gaur egun, Izanek esan duen bezala, sare sozialek guregan sortzen dituzte estandar fisiko lortezinak eta horrek gure maitasun propioan eragingarriak izan ditzake. Baldin eta sare sozialak ez balira existituko, ziurrenik estandar estetikoak ez lirateke horren uniformizatuta egongo. Gainera, presio estetikoak aldakorrak dira. Duela 20 urte jaio izan, bagina presio estetikoa beste modu batean ikusiko genuken. Hau da, lodia izatea ongi ikusita zegoen eta orain aldiz gaizki ikusita dago. Presio estetikoa gure gizarteak zenbait faktoreren ondorioz sortu duen itxuraren ideia bat da. Gizarteak gehiago jakingo balu presio estetikoaren ondorioen inguruan agian jendeak ondoa epaitzeari utziko lioke eta gaur egungo jarrera lodifoboak ekidin halko genituzke. Baina, zer da lodifobia? Lodifobia, gehiagizko pisua edo obesitatea duten pertsonen aurkako diskriminazioa, bazterketa edo respetu falta da. Pertsona horien gorputzaren itxura edo pisuaren arabera egiten dena. Eta nola sortzen da lodifobia? Lodifobia zenbait faktorerengatik sortu daitezke. Adibidez, sare sozialetan existitzen diren gorputz argalak edertasunaren ideal gisa irudikatzen dira, eta gehiagizko pisua duten pertsonen estereotipo negatiboak indartzen direlako. Horrek, iseka, kritika eta bazterketa sortzen ditu, estandar hori betetzen ez dutenentzat. Baita filmetan ere, pertsonai lodia ia beti divertigarria edo traketsa, tuntuna eta gaiztoa da. Argala berriz ederra edo arrakastatxua. Egia da, Maider, ni Calvin y las ardillas filma ikusi dut eta beti Teodoro traketxeena eta barregarriena zen. Aldiz, bere laguna Calvin eta Simon argalak direnak erakargarrienak. Eta adibidez, zuek beste pelikula batean ikusi duzue honelako zerbait? Txikitan ikusitako pelikuletan esaterako Sirenatxoa filmean argi eta garbi ikusten da kasalitatez pertsonain baltzura lodia da, baina egia esan da gaur egun gero eta gutxiago agertzen da lodifobia pelikuletan. Gainera, gero eta normalagoa da pertsonain nagusiek pisu handikoak izatea eta haien rol aldatzea, adibidez Big Hero pelikulan. Faktore hauen erruz, txikitatik lodia izatea gauza txar edo farregarria dela sinestarazten digute. Honek neraben arteko ikamikak sortu ditzazke. Eta irainak edo indarkeria jasaten dutenek seguraski intxeguritatez josiak biziko dira arazo honengatik. Egia da, Eider, gainera intxeguritateak beste arazo asko sortzen ditu, bai fisikoki, bai mentalki. Hala nola, elikadura postadera nahasmenduak, ba aldakizue zer diren gaziotasun hauek? Ez. Ni badaki zertxo bait honi buruz. Elikadura portara nahasmenduak janariaren kontsumoarekin lotutako arazoak dira. Hala nola, gehiegi jatea, janaria murriztea edo pisuaz eta figuraz gehiegi kezkatzea. Ezagunenak anorexia, bulimia eta janariaren gehiagizko kontsumoaren nahastea dira. Bai, orain oroitzen naiz. Anorexia elikadura nahaste bat da. Zeinetan pertsona batek pisua irabazteko beldur bizia duen
eta jatea asko mugatzen du, naiz eta oso argala izan. Horrek osasun fisiko eta emozionalean eragin dezake. Haien buruarekiko perpezio guztiak nahastuta dute. Haien begietan beti itxura lodia izango dute. Izan ere anorexia gaixotasun mentala da. Zure buruak eragin dezakeen mina ikaragarria izan daiteke. Bai, egia da. Bai. Urtero gaixotasun hauengatik ehunka pertsona hiltzen dira. Ikerketek diote elikadura nahasmenduak dituzten 5 pertsonetatik batek ez duela aurrera egingo. Datu hauek beldurgarriak dira. Bai. Baina loifobiari aurre egiteko zer egin dezakegu? Galdera ona, Cecilia. Zuk enaia zerbait kontatu zenidan gai hori buruz, ezta? Bai, kontatu nizun bezala, hainbat modu daude lodifobiari aurre egiteko. Nik hainbat adibide ikusi ditut. Duela gutxi bideo bat ikusi nuen nire amarekin eta ateratzen zen neska bat azaltzen bere egoera eta nola aurre egin zion. Neskak azaltzen zuen berarentzat lehenengo pausua bere gorputza onartzea zela. Asko kostatu zitzaion hori onartzea. Gehien bat gimnasiora joateko orduan beste gorputzak berarena baino politagoak ikusten zituelako eta ezin zuen ekidin beste gorputzekin konparatzea. Bai, gogoratzen dut. Lehenengo pausua zure gorputza onartzea da eta besteek gure gorputzaren inguruko komentariorik ez egitea. Loifobiari aurre egiteko funtseskoa da gorputz osasuntsu bat edukitzea. Baina gure gaur egungo gizartearen jendeak ez du bilatzen gorputz osasuntsu bat izatea, argala baizik. Bai, egia da. Gainera ez dakit konturatu zareten, baina gimnasio gelak geroz eta betago daude adingabeko pertsonekin. Adingabeko pertsonek jakingabe kirola egiten dute pentsatzen denbora gutxian haien gorputzak hobetuko dituztela, eta horren ondorioz lesioak izaten dituzte. Baina guztiak ez dira alde positiboak, negatiboak ere badira. Espainiako albiste agentziaren webguneak adierazten du hainbat pertsona lodi gimnasioan diskriminatutak izaten direla zuzenean bere lankideengandik edo zeharka makinak ez direlako haien gorputz tamainara egokitzen. Egia da, Cecilia, guztiak ez dira alde positiboak. Jende asko saiatzen da argaltzen jaten usteari, eta egon behar dira denbora guztian erruduntasunaren sentimendua jasatzen. Seguruenik zuei ere batzuetan gertatu zaizue. Inoiz ez duzu hamburguesa, pizza edo horrelako jatetxeetara joan eta hainbeste jan eta gero errudunak sentitu? Ziur baietz. Bai. Hori guztia aztertuz, ikus daiteke zenbat diru, denbora eta energia gastatzen ditugun gorputz perfektua lortzeko. Baina askotan loditasun industria baino ez da onuraduna. Gizarteak presionatzen gaitu argalak izateko, baina askotan hori osasunaren kaltetan izaten da. Azken batean, industria horiek baliatzen dira gure irudiaz eta ekonomiaz. Egia da, orduan industria honi aurre egiteko zer egin dezakegu? Body Positive mugimenduak gure gorputza diren modukoak onartzea defendatzen du. Gizarteak estereotipo asko ipini dizkigu eta askotan sentitzen gara gure gorputza ez dela nahikoa. Halere mugimendu honek esaten du zergatik ez ditugu gure gorputza maite. Azken finean ez gara inor baino hobeak. Denon gara bereziak eta gure gorputza onartu behar dugu. Besteen iritzia kontuan hartu gabe. Ni beste antzeko kanpaina bat aurkitu dut. No Body Shaming izena du. Kanpaina hau oso garrantzitsua da. Eta honako hau dio. Ez diezaiogun jendeari euren gorputzari buruz epaitxarrik egin. Askotan, inguruan edo nor garrantzia handia ematen dio besteen itxurari. Eta horrek kalte egin dezake. Hori dela eta, kanpaina honek defendatzen du jendea ez dela errudun sentitu behar euren gorputzarekin eta guztiontzat hobea da hori denen alde batera uztea. Kanpaina guzti hauetaz aparte, ze gauza gehiagorekin lagundu dezakegu. Sare sozialak ispilu moduan bilakatzen dira gaur egun, eta asko hitz egiten da loifobiaz, zentzu txarrean. Mai Etxeberria izeneko neska batek hitz egin zuen gai honetaz sareetan, berak nutrizionista bezala hitz egin zuen. Mai @vegaonegin deitzen da sareetan, eta bertan bideo asko ditu gai honen inguruan. Zalantzaren bat izanez gero @vegaonegin jarraitu dezakezue. Maiderrek esan duen bezala, hainbat sare sozialetan laguntza bilatu dezakezu. Eta ez bakarrik sare sozialetan, zure lagunei edo familia artean ere bai. Azken finean, gai hau oso garrantzitsua da. Espero dugu gure podcastean lodifobiari buruzko zalantza guztiak argitzea eta denbora honetan ongi pasatzea. Eskerrik asko entzuteagatik! Agur! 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 Hau izan da guztia eta hurrengora arte. Agur!